publikoa. Aldaketa garaia da Zumaiako herri eskolan. Logo berria daukagu. Den-denona da logoa, jaiotzetik handi egin arte. Eta kolore bakoitzak bere izanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun ugara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzki-izpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. DHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako herri eskola. Eskerrik asko. Zumaiako herri eskola, euskal eskola publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Gaurtik gerora hazten etorkizuneko ametsak egiten ditugu. Zumaiako herri eskola. Denok egiten dugu. Denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Zena bagina, ikastolen azpian, herriak erenean. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez alegoke, euskal
zara, denok egiten dugun, denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Agera bihurtu da, lehen zen abagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez alegoke euskara litzean, bere garaia niño siniztu ezean. Atzo pentsatu arren ezin zitekela, Zumaia badakigu euskara garela. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Mediku kirolari eta kazetari, ingeniari youtuber, ala bertsolari, irakasle albaitari, surflari idazle, gutako bakoitzak zain, denok irabazle. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Nola itsasoraino menditik ibaia, herri eskolaraino heldu dut Zumaia. Berdin du jatorria, berdin kolorea, guztiok gera zelaik bere kolorea. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Gure herri eskolan, etxekoa zara, denok egiten dugun, denon etxea da. Zumaiako herri eskola, euskal eskola publikoa. Aldaketa garaia da Zumaiako herri eskolan. Logo berria daukagu. Den-denona da logoa, jaiotzetik handi egin arte. Eta kolore bakoitzak bere izanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun ugara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzkizpiak.
Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. DHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako Herri Eskola. Eskerrik asko. FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira-miskira irrati saioa. FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira-miskira irrati saioa. ¡Órale, Matilda! ¡Ay, Matilda! Otra de Jiménez se rían, estaban contentuan, sobre quién y continuó, cero vas a enfermar. ¡Ay, Matilda! Te retira, bonita enviátela, en el día es barruan, arquito no era. ¡Ay, Matilda! ¡Ay, Matilda! Azken irratsaioa zei begelakoa, espero izatea zuen gustokoa la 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 zuen gustokoa. Gure ibilbidea eskola honetan kontatuko dizuegu gaur irratsaioa la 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 gaur irratsaioan. Horoskopo txisteak eta bitxikeriak prestatuak ditugu adibelarriak la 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 adibelarriak. LH bukatu eta DBH-era oroitzapen guztiak doaz bihotzera la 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 doaz bihotzera. Bederatziak tamar, uda asterantoan, goiz batean, ametxekin borrokan. Oeraino eguzkia, talboan norbait daukat urrumaka, banoak aurkoa egun handiara, talagunak tabernan direla dio maizak, agian, berandu noa, hiperioze hostia aldiro azkena, venga bagoaz,
Kaixo, egunon. Hemen gaituzue astero bezala iskira-miskira irratsaioa. Gaurkoan, LHSIB-ko ikasleek prestatutako saioa entzungo duzue. Irratsaio hau gela osoaren artean egin dugun arren, gaurko esatariak Sara, Martin, Peru, Lier, Akra, Maialen, Iraia, Dana, Oian, Markel eta ni neu urko izango gara. Gaurko saiorako Zumaia Herri Eskolan urte hauetan bizitakoaren errepasoa prestatu dizuegu eta horrez gain eguraldia, horoskopo, eroa, bitxikeriak, txisteak, urtebetetzak eta lehiaketa izango ditugu. Urduri gaude gure azken saioa delako, baina gogo handiz prestatu dugu eta ea zuen gustokoa izaten den. Orain Peruk eguraldiaren berri emango digu. Aurrera, Peru! Kaixo guztioi. Hona hemen gaurko eguraldiaren informazioa. Gaur zerua lainotuta egongo da eta temperaturak 15 eta 19 gradu ingurukoak izango dira. Goizean euria egingo du eta haizea egiteko aukera egon daiteke. Horrez gain, euria egiteko aukera dagoenez, badaezpada aterkia edo xira bat eraman, haizea arin ibiliko da. Ondo pasa eguna eta kontuz euriarekin irristatu eta erori gabe. Eskerrik asko, Peru. Orain Akra eta Lierrek urtebetetzen berri emango digute. Orain urtebetetzen ordua iritsi da ekainak 2tik 9 betetzen dituzten zerrenda honakoa da. LH-Luzeko matxine gainak 9 urte egingo ditu ekainak 7an. LH-Lauzeko Zuararanok 10 urte egingo ditu ekainak 8an. Eta LH-Bostako Peru Esteibarrek 11 urte egingo ditu ekainak 8an. LH6ako Laura Diazek 12 urte egingo ditu ekainak 4an. LH6beko Peru Odriozolak 12 urte egingo ditu ekainak 4an. LH6deko Erik Bandak 12 urte egingo ditu ekainak 6an. Zorionak guztioi, oso ondo pasa zuen eguna! Egunak ezagutu ditugu biok batera, emaidazu ordeta duzun eskua, jada osto lehorrak erori dira. Emaidazu ordeta duzun eskua, orain ere izango nauzu ondoan. Konkistatuko ditugu bihotzak batera, arrosa batekin. Kasendatuko ditugu zauriak gauean gure kantonekin. Une batzutan euria beharrezkoa da, behin betiko garbitzeko zauriak. Une batzutan harima ustu behar da, eraikitzeko bizitza berriak. Ta uraina da gure aukera onena, atera bitxupito taltxatu airera. Ta uraina da gure aukera onena, dantzatu dezagun gau osoa batera. Emaidazu gordeta duzun eskua, jada osto lehorrak erori dira. Emaidazu gordeta duzun eskua, orain ere izango nauzu ondoan. Konkistatuko ditugu bihotzak batera, arrosa batekin. Kasendatuko ditugu zauriak gauean gure kantonekin. Atzera gelditu dira malko guztiak. Jarraian, Oianek gaurko horoskopo eroa kontatuko digu. Capricornio, kaletik ibiltzen ari zarela 100.000 euro aurkituko dituzu. Akuario, behiaren kaketara eroriko zara. Piscis, zure familiarekin ur parkera joango zara. Aries, zure etxeko estufa ezingo da itzali eta topera egongo da. Tauro, zure urtebetetzean nahi duzuna oparituko dizue. Géminis, kotxe batek harrapatuko egingo dizu.
Kanzer, zure ametsa beteko duzu. Leo, egan egiten erori egingo zara. Virgo, miloduna izango zara. Libra, hanka bat puskatuko duzu. Eskorpio, mutil neska laguna lortuko duzu. Sagitario, 500 txori kaka eroriko zaizkizu burura. Orain Maialenek bitxikeri batzuen berri emango digu. Adi Belarriak informazio garrantzitsua emango digu eta. Gaur ekainaren 2 da. Baltzenekien 2300 eta 3ko ekainaren 2an Europako Espazio Agentziak bere lehenengo misioa bidali zuela Martera, eta baltzenekien 1886ko ekainaren 2an Guglielmo Marconik ofizialki erregistratu zuela bere asmakuntza, hau da, irratia. Baltzenekien ekuatoretik hegoaldera, adibidez Afrikan, Hego Ameriketan, Ozeanian eta Egeiotan neguan sartzen ari direla. Baltzenekien lau enpresa mota daudela, mikroenpresa, enpresa txikia, enpresa hartaina eta enpresa handia. Baltzenekien Manuel Atxa destilategia Euskal Herriko enpresarik zaharrenetako bat dela. Eta baltzenekien 1886an Coca-Cola asmatu zela jarabe bat bezala. Baltzenekien futboleko lehen mundiala dela Madrileko inorrez dela joaten Espainiarekin. Eta azkenengoa, baltzenekien 212 egun falta direla 2026 bukatzeko. Barre batzuk egiteko prest, Adi, Sara eta Martinek prestaturiko txistei. Zergatik ez da Messi Elizara joaten?
Ez duelako kristiana izan nahi. Oi txakur potoloa daukakena. Kruzia deketa. Barrotonda zirudik. Aita, nolakoa da mozkorra egotea? Ikusten horko laukotxeak, mozkor batek 8 ikusiko lituzke. Aita, hor 2 kotxe bakarrik daude? Amak esaten du, hor kotxe bakarra dago eta, ja. Nola esaten da kotxa ingelesez? Kar, eta gizona, men, orduan nire izeba Carmen Transformer bat da, ja. Gogoratzen aizu dazkeneko egun hitz bazela, zu eta bioka inpozik lagun artean geundela. Oroitzen zaitu tainala eta zoriontsu zinela. Oroitzapenek esnatu naute ametxetan nengoela. Alboan sentitzen zaitudan arren, hartu naiz ez zaudela, ez zaudela. Ez zaudela, ez zaudela. Esperantzari utze zaiozu landatzen hasia, desioa bilakatu ilusio erauntsia. Maitasuna izan daiteke mingotxkarratza gazia. Oroitzapenek esnatu naute ametxetan nengoela. Alboan sentitzen zaitudan arren, hartu naiz ez zaudela, ez zaudela. Barregarriak ezta, jarraian serio jarriko gara, eta Iraia eta Danaren eskutik gure lehen hezkuntzan izandako irakasleen laburpen bat egingo dizuegu. Aurrera, bikote! Urte hauetan oso ondo pasa dugu. Pena ematen digun arren, hurrengo urtean DBH-era joango gara, eta horregatik eskerrak eman nahi dizkizuegu irakasle denei zuen laguntzagatik. Danae, gogoratzen zara Rakeletaz? Bai, oso ondo pasatzen genuen berarekin. Eta 3. mailan Lurdesekin pelikula politak ikusten. Bai, oso politak ziren eta karamelo goxo-goxoak ematen zizkigun pelikulak ikusteko. Eta Aiderrekin oso ondo pasa genuen zatiketak ikasten. 5. eta 6. mailetara etorrita Aneli eduki genuen, gure irakasle maitea. Bai, pena handia izan zen joatea. Espero dugu berriro ikusi ahal izatea. Eta Jone, Aneliren ordezkoa izan arren oso ondo pasa genuen, ez da Danae? Noski, oso divertigarria zen. Eta Anerekin ere, ordezkoa da, baina, zu kontatu Danae. Oso ondo ari gara pasatzen berarekin, gainera tutoretzan asko laguntzen digu. Eta Ana, berarekin euskal kulturaz asko ikasten dugu, eta gure hitzak abestia erakutsi digu. Bai, oso abesti polita da, gainera oso jatorra eta alaia da Ana. Eta soinketako irakasleak, Nagore, Javi eta Gaizka, zein ondo pasadugun beraiekin jolasak egiten. Ez ahaztu musikakoetaz, Josun eta Adelia, oso ondo pasa dugu beraiekin musika ikasten. Eta ingleseko Josun eta Pili zenbat ikasi dugun beraiekin. Eta praktiketakoak Laura Aner, Aiora Aner eta Junek ere asko lagundu digute. Eta ez ahaztu Maribele eta Jonek ere asko lagundu digutela. Oso gustora ibili gara guztiekin asko urteetan. Eskerrik asko denei! Begiratu atzea, hortzi mugak zuta, gure begie
zeruta. Begiratu maitea, amildegi ertza, biziak ia ametsa. Ez bilatu gauean, izarrura, zure begitan piztu da. Ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Malkoa esker, orain itxasoa gara, orain itxasoa gara. Orain hemen gaudela. Bukatzeko lehiaketaren ordua iritsi zaigu. Urduri zaudete, adi entzun. Bueno, iritsi da denok espero zenuten momentua. Lehiaketa eta galderen txanda iritsi da. Iritsi zaigu. Adi egon basarete erantzuna ondo idazteko aukera izango duzue, eta erantzuna ondo jarri baduzue, irratsaioko irabazleak izan zaitezkete. Aurreko asteko lehiaketari dagokionez, LH3 eta LH4ko irabazlea LH3Bko Lukas Lezama izan da, eta LH5 eta LH6ko irabazlea LH5Ako Luken Fuentes izan da. Zorionak bioi! Eta orain, galderen txanda iritsi zaigu. LH3 eta LH4ko galdera hau da. Zenbat egun falta dira urtea bukatzeko? Berriz errepikatuko dugu. Zenbat egun falta dira urtea bukatzeko? Eta LH5 eta LH6ko galdera hau da. Zein da Euskal Herriko enpresa zaharrenetako bat? Berriz errepikatuko du. Zein da Euskal Herriko enpresa zaharrenetariko bat? Beti bezala, erantzunak gure gelara, sei begelara ekarri beharko duzue. Txorterik ona guztioi. Eta pasa, sei jakelatik opariak jasotzera. Eusko Jaurlaritzak dio, dirurik ez dagoela, baina ze kasualitate. Hauxe izan da gure azken irratsaioa. Espero dugu gustuko izan duzuela. Mila esker guztioi. Agur! Erosi dute kriston helikopterua, baina zertako nahi dute olako abaratua, baina laizter ikusiko dute jode.